Ordu bata da. Ordu biak dira. Hirurak. Laurak. Bostak. Seiak. Zazpiak. Zortziak. Bederatziak. Hamarrak. Hamaikak. Hamabiak. Ordu bata eta laurden. Ordu biak eta laurden. Hirurak eta laurden. Laurak eta laurden. Bostak eta laurden. Seiak eta laurden. Zazpiak eta laurden. Zortziak eta laurden. Bederatziak eta laurden. Laurak laurden gutxi. Bostak laurden gutxi. Seirak laurden gutxi. Zazpiak laurden gutxi. Zortziak laurden gutxi. Bederatziak laurden gutxi. Hamarrak laurden gutxi. Hamaikak laurden gutxi. Hamabiak laurden gutxi. Ordu bata. Ordu bata terdiak. Ordu biak. Ordu bi terdiak. Hirurak. Hiru terdiak. Laurak. Lau terdiak. Bostak.